Egunon, Irati Mogollon Garzia aurkeztu nahi dizuet, niretzako egia esan izugarrizko plazerra da, bera aurkeztea. Aizken baten bienal hau prestatzen etu ginenean, nola baiteko, ikerkuntza txiki baten gendun, zein ponente, zein izlari ekarri alizateko, eta nola burura etorri zitzaigun lehena bera izan zen, eta segituan onartu zuen gure gonbidapena. Orduan, mila esker. Eta nor da Irati Mogollon Garzia, bera bada soziologian doktorea, berak dio portaeren zientzilaria ere badela, eta orduan nire ustez gu barne diseinatzaile, arkitekto, espazioen diseinuan gabiltzen hori, nolabait bere beste ikuspegi bat aurkezteko aukera emango digu. Enijoa gehiago sakontzea, hobe berari hitzak matea eskerrik asko. Bale, nik gorroto dut atrilan atzan egotea eta gaina oso txikia naiz. Ikusten dauzue edo nahiago dezute nola baite asmatzea? Bale. Jo, eske ez da ezer ikusten, Bueno, hemen jartzen ba naiz. Ni idea, bale. Hasi egingo gara. Diseinu, esango ez dute, nola maitu du doktoretza, nola maitu du soziologo bat diseinuan aditua izaten, eta nola maitu du hor topatzen bere bizimoduen gaineko eraginaren esparrua, edo nicho de merkado esaten da. Niretzako hau garrantzitsua da, ze naiz eta oraintxe bertan ikasle moduan egon, zuetariko askok jazaudete en plan panikatak hemendikan bi urtetara zer, Batzuk igual, ari zarete patadatxo bat ematen zuen ikasketei esaten, gero beste master bat egingoet, eta gero beste bat, baina badago errealidade bat, eta da nola bereiziko naiz ni merkatu santu honetan. Ez baldin baditut, aitatxo eta matxo bat igual atzetikan ere arkitektoak izan direnak, edo ideia honak baldin baditut, baina ez dakidanean nondik hasi. Nik erakutsiko dizuedana da, gaur egun niri funtzionatzen dian gauza bat bereizi ahal izateko. Eta gainera, nire ustez apustu ideologiko garrantzitsu bat dana. Baina, hau, esan bezala, nire iritzi badak, zuek hartu, nahi zutena. Lehenik eta behin, ez dakit datu hauek edo zifra hauek baditu zuen buruan, baina gaur egun esaten da garela indoor generationa edo garela barne espazioetan denbora gehien igarotzen duen belaunaldia, historian. Gizaki denetik, historian ez da inoiz hainbeste denbora egon espazio etxietan. Honek zer esan nahi du, denboraren 72,3 pasatzen dugula etxean sartuta. Estadistika guztiek esatute gutxiago dela pentsatzen dugula, baina ez da hala. Eta beste hainbeste, bestelako barne espazioetan lantokia, etxe bizitza esan dugun bezala, eta aisialdia bera geroz eta gehiago egiten dugu espazio itxietan. Honek zer esan nahi du? Guztira, gure denboraren 90% etxe bizitzetan, espazio itxeetan pasatzen dugula. Beraz, gure bizi moduak etxeetan daude, espazio itxietan daude. Eta horrek ezinbestean beste gauza batera garama. Eta da, niretzako zuek diseinatzaile moduan bizi moduak diseinatu behar dituzute. Bizi moduak teknikoki lagundu, ahalbidetu. Eta gaur egun, bizi moduak ahalbidetu egiten dira edo oztopatu egiten dira. Espazioaren diseinuaren arabera. Orduan, eta hau ez da bakarrik ergonomia, bizi estiloa da. Horregatik nire proposamena da diseinu parte hartzaileak egitea, ez bakarrik jendea gustorago sentitzeko, attachment gehiago egoteko eta horrek gero ekartzen duelako azkenean balorazio hobeagoa gure produktuarena. Ez bakarrik horregatik, baizik eta ezin dugulako diseinatu pertsonen eguneroko bizitza ezagutu gabe. Eta hau da, gaur egun arkitekto, diseinatzaile, berdintzait programatzaileei, egoan ostika de erraldoi handienetako bat. Porque erantzuna oso simplea da, no tienes ni santa idea. Orduan, zergatik. Adibide bat ipintze aldera, oraintxe bertan justo naiz aurrekoetan, eta itxaron, izenak botako ditut, aitortzeko pixka bat egindako lana, baina egia da, hemen zinetela, Irune, Ainara, Lorena, Raquel, Sofia, Eider, proposamenak hau plazaratzen. Proposamen horietan, nik nabaritzen nuen gauzetako bat, zan, hauek ez dute sekula gurpildun aulki batetik kalea ikusi. Eta zergatik esaten dut hau, gurpildun aulkean zaudenean, bapatean lehioak
Leiotik ikusten duguna, jetxi egiten delako. Eta orduan, leioak ez baldin badaude belaunaren alturan, batean ikusten duzun gauza bakarra zerua delako. Ez da beste zer gehiago ikusten. Orduan, ez baldin bara kapazak egunerokotasunean beste pertsonaren larruan jartzeko, ze hori ezinezkoa da, gainera optimoak izan bar gara, behintzat egin barko ditugu prozesuak horretara garamanak. Eta gaur egun gainera, jendeak ez du bizitza guztirako, ez du bizitza guztirako, nola dago, muebleak nahi, ez ditu nahi ditu 5 urtean behin aldatuko dituenak. Hori egingo badegu, espero dezagun, sortzen dugun guzti hori, izatea beraien momentuko bizi ereduari erantzuten diona. Orduan, pixka bat kontatuko dizuet, segatik jarri dira nahin modan cohousingak, baina norabide honen arabera. Ze, ezinezkoa dena da, bizimodu hain anizak izan da, etxe bizitza ereduak beti berdinak izatea. No puede ser, ez da, zer daukat nik, zer ikusi daukat nik 80 urteko alemaniar batekin. Eta aldiz, dena berdin diseinatzen dugu. Asko jota, kolore paleta aldatzen dugu. Eta gainera kolore paletak zer markatzen du, pues orain modan dagona. Un rollo más oriental, pues ahora se lleva no seke. Baina denbora guztian gaude gure fantasia egolatra horretan. Pues ez dut esanen dagoela ados, baina. Orduan, gainera, ironikoki, geroz eta gehiago, produkzio espazioetan, hau da, lantokietan eta kontsumo espazioetan, kafetegietan eta bar, sortzen ari da prozesu bat deitzen zaiola la domesticación del espacio público. Domestikazioa zer esan nahi du? Espazio horiek geroz eta gehiago etxearen antza hartzen ari dutela. Etxearen antza, zergatik, direlako sofatxoak ditugu, orain dela 10 urte ze tabernatan zegoen sofa bat. Tabernak geroz eta gehiago ematen dute amonaren etxetxola goxito bat. Eta berdin, lantokiak. Sukalde polit batekin, sofa batzuekin, eta abar. Hori ez da kasualidadea. Hori da emozionalki konforta sortzen duen egoera bat, eta deskonexio emozional bat sortu ahal izateko diseinua, diseinu estrategikoa. Aldiz, etxeak ez dira egokitzen bizi eredu ezberdinetara. Ez dakit ikusten dezuten, baina hau da betiko sukalde bat, ez? Hola, luxeska eta hemen daukagu betiko etxe mota bat. Orduan, esan dakoa, nola da posible 30 urteko pertsona batentzako, 18 urteko pertsona batentzako, 85 urteko pertsona batentzako, etxe proposamena berdina izatea. Eta asko jota esatea, jarri barko da dutxa. Hori da egiten dugun hausnarketa bakarra, baina ez dugu gainontzeko zer pentsatzen. Ez dugu pentsatzen ez dela berdina izatea 6 eta 4 urteko bi seme alaba edo izatea 14 eta 17 urteko seme alaba bat. Eta hori guztia aztertuko dugu zergatik, Baina, gaur hitz egingo dizuet cohousingen inguruan. Gero, ondoren egingo dugun tailerrean sartuko gara. Nola egiten da diseinatu etxe bizitzak txakurreak dituzten pertsonentzako. Adibidez. Yo le pongo un bebedero. Pues ez da nahikoa. Edo nola egiten ditugu dementia-friendly espazioak sortu. Eta abar. Sortaz hitz egingo dugu gero tailerrean. Baina, orain, kontatuko dizuet, orain dela 2014an, Pleistozenoan, egin nuen bidaian, lankide batekin, hori nik ikerlaria nintzen, eta lankide batekin jo nintzen Europako cohousingak aztertzera. 2014an ez zeuden modan, baina nik esaten nun. Zergatik, Zergatik dagoen besteko mugimendua, eta Estatu Espainiarrean zegon bat Trabensol sortzear. Orduan, igo ginean goraino, eta ginen egiten, Suedia, Dinamarca, Alemania, Frantzia, etxe bizitzaiek ikusten. Etxe bizitzaiek ikusiko ez zuten bezala, ez da, cohousing mugimendua, ez da habitataren inguruan egon den eztabaida espazio bakarra. Ez dakit ezagutzen dezuten, etxe bizitza ereduen inguruan egon diren beste mugimendu batzuk, iraganean, hemen ja txuletilla bat dago, baina. Norbaitek badaki zerbait etxe bizitza tradizionalaz aparte egin izan dena, elkarrekin bizitzeko? Kibutzak, kolektibuzak, ursen... Baren kontatuko dizkizuet. Hau da ursek planteatu zuen eredua, Dela, sukalde komun bat, komunak ere bai kolektibizatuak eta unitate familiar bakoitzak bere etxe bizitza. Hau izan zen desastre bat. Gaina egon nintzen, garai horretan ez izan aur batekin eta esatezun, karo. Ez genitun arauak gure artean harremantzeko, eramaten ginen fatal. Izan zen mezkla sozial bat, nik enuen erabaki sukaldea konpartitzea, niri derrigortu zidaten sukaldea konpartitzea, orduan pentsa dezakezue.
Ez, ja, ikasle pixutan gertatzen bada, nor, hartu du nere esnea. Ba, pentsa, hori biderra amaika mila, ez? Gero, hemen ditugu ere bai, familisterioak. Familisterioak Charles Fourierren ideia izan zen, 1840 luze batean, zakitortikan 40 batean, eta hau izan zen, industrian lan egiten zuten guztiak batu ziren espazio berean. Eta lehenengo aldia zen, proletargoarentzako etxe bizitza duinak egiten zirela. Bale? Denak zeukan espazioan patio bat, berriz ere elkar kontrolatzeko eta elkar zaintzeko, eta abar luze bat. Honekin esan nahi detena da, ereduak bilatu barra dituzute, ez bilatzeko bakarrik, superfuturista guatxi-guatxiak direnekin. Dituzute historian, 3 mende habitat ezberdin batzuk planteatu nahi izan duen jendearekin. Eta hori hortaz ikasi daiteke. Ez? Gero hemen ditugu korralak, ez dakit norbait korrala batean egon den noizbait, patio bat erdigunean, eta gero beste behin ere, balkoiak beraien artean konektatuak. Hau da, balkoien separaziorik gabe. Eta azkena daukagu cohousing-a, uste dut bai, hori da senior cohousing baten barneko partea. Cohousing-ak deno dakigu zer dien? Norbaitek ez daki zer den, inongo lotxarik gabe, bale, hortikan bat. Bale, cohousing-ak egiten duen apustua da. Ulertzen dute gaur egun bizigarela metro karratu gehiagietan, eta gehienetan metro karratuak ez dirala erabiliak egoten, hau da gu daukagu 3 gelako etxe bat, sukalde batekin, komun batekin, eta sala batekin, eta, ez? Hola, eredua. Eta eredu horretan, gainera, daukagu gela bat dela trasteroa, dela arropa eskegitzeko tokia, ze beti esaten dugun, lagunak datozen entzako, lagunak ez datoz inoiz gure txeralota, urtean zenbatetan, behin, bitan, ez? Gero daukagu beste gela bat, espero dugulako etorkizun batean aurrak izango ditugula, edo aurrak izan ditugulako, edo auskalo zertarako, eta gero, ez, espazioa. Tardun beraiek esaten dutena da, bale, guazen metro karratu batzuk galtzea gure etxe bizitza pribatutik, baina galtzen ditugu metro karratu horiek emango dizkiogu espazio kolektiboari. Eta horrela lortuko ditugu lujo kolektiboak. Lujo kolektiboak zer dira? Kirola egiteko ikaragarrizko espazio bat, lan egiteko ikaragarrizko espazio bat, coworking moduko bat, izan daiteke sauna bat, izan daiteke komunitateak nahi duena. Eta kontatuko dizuet, pixka bat negoziaketa hori egiten denean, zer gertatzen den, nola aldatzen den bizimodua. Trato? Ondo? Bale. Eske gaina da, en plan, ez dakit, ulertzen nahi dien, ikusten duten, zenik ez dut ezer ikusten. Bale, orduan, etxe bizitza kolaboratiboak sortzen dira orain dela gutxi gora gara 40 urte, asko datoz bere garaian komunetara, ekoaldeetara bizitzera juntziren jendearekin, ez? Horiek jubilatzen dira eta esatute, bale, ekoaldeara itzuli nahi dut, baina ez dut dena konpartitu nahi. Aquí ja, unos límites, ez? Eta arduan topatzen dute alternatiba hau. Juridikoki izan daiteke edo zer gauza, izan daiteke kooperatiba bat, izan daiteke publikoa, izan daiteke kofinantziatua pribatuki, eta hau garrantzitsua da. Zergatik, agian ez dezutelako hau diseinatuko udaletxe batentzako, Euskal Herrian, baina agian bi aizpek esaten dizute, aizu nik hau egin nahi den deretxean. Nola egiten dugu, bizilaguna gea, nola egiten dugu hau sortzeko? Osea, hasi behar gara klabe horietan pentsatzen, ez? Egon da, gongo delako jende pila bat ez dula egoitzara jun nahi. Ez badezu egoitzara jun nahi, ze alternatiba eman diezazkioket jende horri? Ez? Sin separación, no sé, bueno, hori gero ja, ikusiko dugu. Topatu genitun, mistoak eta bakarrik emakumezkoarenak diren etxe bizitza kolaboratiboak. Oraingoz ez ditugu bakarrik gizonen etxe bizitza kolaboratiboak topatu. No sé por qué. Vale, lehenengo ezaugarria. A ber, zein da, esketet ikusten? Vale. Eskerrik asko, eske gaina den plan de zero. Vale, lehenengo gauza da espazio komunak. Sortzen dira pribatua eta publikoaren artean espazio komunak. Espazio komunak izan daiteke terraza bat. Osea, ez du zertan izan behar la hostia, baina terraza horretara asteazken batean igual izatea, trago bat hartzea eta musika pixkat ikustea, goiko partera, izan daiteke, pues konbibentzia aldetikan ematen dizun askatasun handienetako bat. Porque zaude, pototaraino egiten dituzun gauza guztiekin eta ez daukazu, ez? Askotan, ez zaizu gertatu batzutan esate ez zutela, joder, eskez de juna eta bernara gelditzeko ez dakin horekin, gustatuko litzaiak ere etxetik ateratzea, baino eroso egon nahi dut. Orduan, sortzen dituzte erdibideko espazio horiek. Eta gainera, espazio komunetara ateratzen dituzte ere gustoko ez ditugun ekintzak. Hemen ikusten dezute daudela labadorak. Badakizute, jada jakingo dezute, Europan zehar, daudela eredu batzuk labadorak konpartituak direnak. Labadora oso garestia da. Eta gainera zenbatean erabiltzen dugu egunean, zenbat minutuz.
ez? Media ateratzen badezu, orduan beraiek egiten dutena da labadorak hartu eta garbigailua jarri beharrean etxeko sotanoetan jartzen dituzte etxe bizitzaren espazio privilegiatuenetako batean. Eta hemen ez da ikusten, zer gaina argazkian ikatean nun, eta oso gaizki nun, baina dago kriston biztakin eta ondoan daka kafetegitxo moduko bat. Zergatik, horrela, etxeko ekintza domestikoak eroso bilakatzen direlako. Ze labadora jartzen nahi naiz, eta naiz ondokoakin hitz egiten, hartzen dut etxo bat, bai ez dakize, ez? Eta sortzen dira gainera dinamikak, deni badakit, ez dakit nork, ze ordutan jartzen duen garbigailua, orduan, iten ditu saiakerak berarekin batera topatzeko. Ez? Eta horrela, dago, kopresentzia deitzen den zerbait. Dela, ausazkoa, pixka bat, ausazkoa den topagune bat. Kopresentzia falta da, ez dakit gertatu zaizuen noizbait, zaudetenan kaletikan ibiltzen, eta ez dago inongo tabernarik ez ezer, eta dago pixkat ilun, eta esatezu, ke mal rollo. Ez? Ez dago, dena hilda dago, oza, no hay murmullo sozial, esaten zaiona. Edo kopresentzia falta, ekartzen du, irratia jartzera, musika jartzea, etxean bakarrik egonda, behintzat zerbait entzuteko de fondo. Orduan, konturatzen direna da, geroz eta gehiago jendearen bakardade egoerari aurre egiteko garrantzitsuena dela, sin más, topatzea. Bere garaian, ogeia erostea norbaitekin topatzen zaren bezala, eta ze, ogeia erostea, bai, alea jo, ez dezu zer gehiago esan, baina zu ja pozi zaude, ze norbaitek ezagutzen zaitu. Jarraitzen dugu. Orduan, hemen ikusten dugun bezala, partekatu egiten dituzten gauzak oso ezberdinak dira. Gu ikusi genuen sauna partekatu bat, guretzako hori ez da lujo kolektibo bat izango, edo agian bai norbaitentzako. Baina hemen ikusten dugu jantokiak badaukala garrantzia handia. Gainera, jantokiak zer ekartzen du? Kontziliazioa erreztea. Zergatik, igual zu zaudelako tope, eta oraindik ez dezu afaria egin, ez dakit oraindik gertatu zaizuen, baina lan egiten dugun hori, seguro, el sektor más viejuno gertatu zaigu. Gaueko 11 dia, iritsi zea kanpora, kanpotikan etxera, ez dakazu afaria prest, esatezu, banik, arrautza bat jango eta jazta, eta ez? Honek, espazio hauek daukatena da, astean 3 afaria prest dagoela espazio komunetan. Horrek esan nahi du afaltzera joan behar dezula denekin? Ez, baina aukera hori daukazu. Orduan, eta egiten dana da, hilabetean behin zuzaude lantalde batean hori sukaldatzeko. Orduan daukazu, koste-benefizio erraldoi bat, ez? Horrelako egoeretarako. Gehi hor daukazula kriston labea, eta bar. Hemen, badago ezaugarri bat, badago historio bat kontatu nahiko nukena, eta esan dezakezute, pero hori azkenean, jendeak egiten du, tabernetara doa, lo que sea. Bazegon tipa bat, ni horne honean, horietako batean egonean, etorri zela afaltzera gurekin, bere senarrarekin, iritsi zan berandu. Eta zegon, superralai, hola, pixkat estridente, eta goatzen naiz, esan geniola, zer gertatzen ari da ez dakize, eta kontatu zigun estirpatu ziotela pezoia, eta zegoela morfina zipurtzuloaino. Atea berrizela sendagiletikan, oraintxe bertan ospitaletikan, senarrakin, eta batean, danak hasi zien barrez, intzioten tokila, eta hasi zien kontatzen, zenbat botatzen zuten faltan morfina. Eta porque neri iktu samantzidanean, neri ez dakizer, orduan ze gertatzen da, normalizatu egiten denez, bizitzaren fase hori, eta espazioak daudenez, horretan ere, konbibentzia bat egoteko, horrek ekartzen duena da, drama bat, pixkat, geistea, eta espazio horretan ikustea, adin honetan gaude, ez? Hori, nik imaginatzen dut, gertatuko litzateke hemen, adibidez Gasteizko etxe batean, eta izango zen, alabarekin superkezkatua, benga jetxi, ez? Pertsianak, benga lotara, ez ama, ez dakize, eta tipa bizion lasai arraio kontatzen, eta ardua edaten. Igual, ez dakit praktika sanitario berena den, baina, lasai zegoen eta gustora, eta desdramatizatu egiten zuen bizitzaren fase bat, eta normalizatu egiten zuen, ez da zer gertatzen, gaixotasuna bizitzaren parte izateagatik. Eta hori, hein handi batean, zan espazio bat zegolako, danak pantunfletan zeudelako, eta normala zelako, hortaz ere hitz egitea. Berdinen arteko taldeak, bla, bla, bla. Gero, zaintza kolektibizatzeko espazioak. Noski, etxe bizitza kolaboratibo hauek ez direla gertatzen bizitzako fase guztietan zehar. Badaude 2 fase, non elkarrekiko laguntza asko zere gehiago behar dugu. Venga, ze 2 fase diren. Venga, bota bat, taren 3 segundu dituzuten, norbait esango duai gaixua irati, eta lagunduko dit. Venga, fase bat, ze bizitzako fasetan behar dugu elkar laguntza pila bat. Haurtzaroa, bat, eta bigarrena? Zahartzaroan.
Orduan, etxe bizitza kolaboratibo gehienak sortzen dira proiektu komun hori partekatzeko. Basikamente zure txikia lehiotik ez botatzeko. En plan de, aurrak ez da oso zaila da, hau oso gogorra da, eta hemen ikusten dugun bezala, hau da, ze ondo, orain ikusten zute, ez? Leheno ez? Bueno, hemen ikusten den bezala, daukaguna da espazio komun bat, eta espazio komun horretan dago parke erraldoi bat. Ze gertatzen da, Euskal Herrian dagola, ezaugarri, ni aurrekoan egon nintzen Atarrabiko teknikariekin urbanismo plana egiten. Parke gehienetan jartzen du no pisar. Orduan, parke gehienak dira bakarrik postal bat, daukatelako gainera olako bordillo bat igo behartzarela, eta hori da bakarrik kaka egiteko toki bat eta postal bat. Natura ez dago sartuta, ez dago integratua gure egunerokotasunean, eta are gehiago, eske aurrak zikintzen badia, batek esatezian, eske nahi etorriko zait gero ama bat, esanez, ¿por qué no habéis asfaltado eso? Que esto es muy guarro. Orduan, hemen zaukatena zen justo kontrakoa, natura espazioaren parte, bizi egunerokotasunaren parte, ez bakarrik lau landare eta erdia plastikozkoak, porque eske se me mueren, eta denak ikusten dezuten bezala leiho guzti horiek ematen dute erdigunera, panoptiko moduko bat eginda. Baina, karo, batek baino gehiago esango du, bueno, horrek ematen zuen aukera zen, gozaltzen ari zinen bitartean zure aurra astakilloaren egiten ikustea. Beste gauza bat eskertzen zuena, edo laguntzen zuena zen, zaintzaren normalizaziora. Eta horrek bat baino gehiago esatezian. Bueno, ikusten duzu ondokoa ere doala zikin, eta esatezu, buenoak, no, esta idea de dejar de ser mala madre porque el de al lado también lo hace mal. Baina, pixkat, parametro horietan ere bai. Eta hirugarrena eta garrantzitsuena, zaintzaren kolektibizazio espazioak ez du kentzen intimotasun eskalarik ez dagoenik. Ze atzeko partean dauka bakoitzak bere backyard modukotxo bat, eta zuk erabaki dezakezu noizoa zen unitatearen erdigunetik eta noizoa zen atzeko partetik. Eta nire galdera da, diseinatzen alditugu gure etxe bizitzetan, lantokietan, aisialdi espazioetan intimotasun eskala ezberdinak? Jendearekin topatzeko eta ez topatzeko espazioak? Batek ez esaten dugu, ondo, bale. Karo, eske esaten nik ezakit ze ematen dezute klasean eta zerriz, orduan, por si acaso. Orduan, intimitatea eskubide bat da, eta ez du izan behar edo dena intimoa, edo ezerrez intimoa. Izan beharko du poliki-poliki eraikitzen den zerbait, espazioan ere bai. Ze, konbibentzia maila ezberdinak daude. Gero ikusiko dugu hori, batez ere hori nerabezaroan, non jendeak bere identitate propioa behar duen, intimotasun horretan pentsatu behar dugu, baina era berean aislamendua sortu gabe. Hor badaude trantsizio batzuk eta negoziaketa batzuk. Animaliekin ere bai. Bueno, vale. Eta azkenik hori esandakoa, baliabide partekatuak, baliabide partekatuen diseinuan ez gera bakarrik gelditzen ekipamendua etxe bizitza, baizik eta ere bai, pentsatzen duten, diseinatzaileek pentsatzen dituzte ibilgailuetan, garraio moduetan ere bai. Hemen zaukatena zen garraio partekatuak. Ze jende askok ez du behar kotxe egunero, behar du kotxe igual astean behin. Zeukaten aplikazio bat, horreskatze zuten eta zituzten 8 kotxe kolektibo. Hau ere zuek diseinatu dezakezuten zerbait da. Zemuz goaz, ondo goaz? Bale, esatenik. Bale, eta baliabide partekatuen artean hau da adibidez Trabensol. Trabensolek piztina bat dauka. Piztina horrek ze aukera ematen du. Daukatela kontratatua, 2 pertsona jarduera fisikoa egiteko bakoitzaren ezaugarri eta zahartzaro fasearen arabera. Orduan, lortzen dute lana sortzea herrian, lortzen dute pertsona horrekin zuzenean hitz egin ahal izatea aizuneri hau etzai gustatu, egiten dituzte gero asanbladak, arreta ematen dioten pertsonekin, profesionalekin. Eta asanblada horrietan bakoitzak hitz egiten du. Eta batek esaten du, eske bakizu niretzako garrantzitsua da, eta hau esan dizut, ipurdia garbita aurretik, musikatxo pixka jarri behar diazula, eta eskuak behar izan behar dituzula, eta horrekoan eskuak zenitu notzak, eta sartu zinen, zure gauzetan pentsatzen, emekago lamar. Eta orduan besteak erantzuten dio, barkatu, eske senarrarekin kriston bronka izan nuen, eta dibortziatzear nago. Eta esatezu, bale, Peio bere senarrarekin gaizki dago, bale, jasta, mesituo. Baina elkarrezketa horiek, azkenean konbibentzia hori ematen da espazio komunak partekatzen dituztelako. Bai? Eta noski, Trabensola aipatzen dezunean, jende guztiak esaten du, ni horretara juna dut bizitzera. Bai? Zein da Trabensolen kontrapartea? Eta autokatuko zaizue pila bat borrokatzea. Zuen lanpostuetan eta zuen etorkizunean, pedagogia garatu beharko dezute honekin. Jendeak pentsatzen du, etxe bizitzak beraien seme-alabarentzako direla, ez direla beraientzako. Herri santu honetan daukagu erentziaren asuntua, erentzia sakrosantoa,
eta herentziak oztopatu egiten digu, gure bizimoduak eta beharrak aldatzen doazen heinean, diseinu aldetik ere inbertsioak egin alizatea. Eta hori arazo bada. Ze, kasu hauetan, nik akonpainatu ditudanean etxe bizitza kolaboratiboetarako proiektuak, dirua jarri bartzenean, bazegon bat deitzen zioten kutxera. Kutxan lan egin zuen betikoa, grosekoa, bere etxeak 1,5 milioi baliozun. Erosizunean ez, argi dago, baina orain lokalizazioagatik 1,5 milioi baliozun. Eta beak esatezun, bale, perfecto, saltzen dut, eta horrela laguntzen dut Asturiaseko proiektu batean sartzen, ja gaina diru pila batekin, ez dakize, ze ondo. Bere alaba zitzaion oiuka esaten hori beretzako zela. Eta orduan, berak bronka horren aurrean zer erabakizun, ez jutea. Baina guk ere pedagogikoki horrelako gauzak hitz egin beharko ditugu. Esaten, egin dezakezun oberena zure seme alabentzako bizimodu duina ematea da. Ez? Egotea beraiekin, ahalik eta gehien, oberen eta zure bizitza zurea da, aparte de ese pequeño detalle, ez? Baina, bueno, bale. A ver, pasadet urrengora? Bale, baliabide partekatuen asuntua, hau badakizute, diseinua egonkitu egiten da, igota jetxe egiten dira gauzak, eta ikusten dezuten bezala da, diseño de interacciones. Diseño de interacciones zergatik deitzen zaio, porque busca la interacción social. Erdigunera begiratzen dago, elkarrekin hitz egiteko gogoz. Ez dira pantalla batzuk goraino egotzen direna daude, hemen jarritak hitz egin alizateko. Nola egingo dugu interakzioa bilatzeko berriz ere intimidadea ere bai ziurtatuz. Ez, eskala honetan. Bale, eta gero, dago beste gauza bat, ere, egin beharko duguna landu, gero ondoren daukagun tailerrean, eta da moldagarritasuna. Eta hau da, nola egiten dugu gure diseinuak evolutiboak izan daitezen. Bale? Denboran. Supuestamente, gu diseinatu behar ditugu espazioak behintzat 5 urtez sostengatu alizateko pertsonarren bizimodua. 5 urtez. Ez asko. Bale, nola egiten dugu moldagarriak izateko eta evolutiboak izateko? Adibidez hemen, cohousing hauetan zeukatena zan, eta ez da berria, familisterioetan ere bai bat zegoen, en plan de, que aquí nadie inventa nada nuevo. Zeukatena da, panelak mugitu egiten zirela, bale? Zer esan nahi du horrek? Nahi bapatean nire laguna dibortziatu egiten baldin bada, eta nirekin bizitzera baldin badator, nik esan dizaioke dela bizilagunari, aizu, zukela bat soberan daukazu, nik behar dut. Eta esatut, bai, klaro, noski, bai, tori, venga, pareta botatzen da, mugitzen da, tikiti, aio. Eta biharko egunean alderantziz. Eta orduan, panelak moldatzen doaz. Eta hori hemen da en plan de nire, koña. Ez? Nire espazioa nirea da. Baina, egiten dira dolu horiek denon hobe beharrez. Eta ulertuta bizimoduak aldatzen doazela. Igual zu momentu batean zaude goiko solairuan ditula askoz ere argitxoagoa da, aike guai, no seke. Baina gero momentu batean nahiago dezu beko partera juntze, batean aniztasun funtzionala daukazu. Edo beharren bat daukazu. Eta orduan beko solairura jaistezea. Ez? Ulertzen goaz pixkat moldagarritasun horren planoak? Bale. Gero ikusiko dugu nola egiten den diseinuan moldagarritasuna aplikatzeko gure lantoki berrietara, gure behar berrietara, horre guztira. Bale? Eta jarriko zaituzet lanean, ni bakarrik ez egoteko hitz egiten. Supongo, ja espertuak zaudetela. Hau da, hau zer da? Hau jazta. Bale. Eta azkenik, nahiko nukena diseinu parte hartzaile hitz egin. Bale? Hori, komentatu du Josu, ni naiz behavioral scientist, ez? Orduan edo portaeren zientzialaria edo dena delakoa. Honek zer esan nahi du, aztertu egiten ditu dela, ze probabilidade dagoen portaera batek ondorio batzuk izateko. Eta, hasi de simple. Orduan, horrekin zer esan nahi? Egia da, badagola efekto bat, heuristika bat, psikologikoki daukaguna, eta da, jendea zerbaiten parte egiten baldin badegu, askoz ere maitasun gehiago eta errespetu gehiago izango dio egin duen horri. Honi deitzen zaio IKEA efekt. Eta ez da kasualidadea, zuk altzaria montatuta gero, kariño gehiago diozula. Zegatik, sufritu dezulako altzari hori. Eta orduan, esatezu, eske altzari hori etorriko da nerekin, toki guztitara. Ez? Inbertitu dezulako hor denbora. Hau bera, aplikatzen da prozesu parte hartzaileetan. Etxe bizitza diseinatzerako garaian, zuk egiten badezu jaben mano edo plugin efektoa, ze gertatzen da jendeak ez dula baloratzen. Egindako guztia. Eta zuk argudio aldetik azaldu arren, bira argia, nene, ez tonalidadeak, no seke, jendeak ez du baloratzen. Orduan, zer behar da baloratu alizateko? Lehenengo pertsona prozesuaren parte bihurtu, baina ez bihurtu prozesuaren parte bakarrik ekonomikoki. Baizik eta prozesuaren parte
prozesuaren ezaugarriak definitzerako garaian, bai? Erabaki horiek hartzen baldin badira, era parte hartzaile batean, batetik pertsonaren bizitza gehiago ezagutuko dugu, ostras, eske hasi gau diseinatzen, eta ez dugu kontuan izan pertsonak etxetik lan egiten dula. Eta ni jarri dioten ofizina kutre eta xistrinak ez du ezertako balio. Eta ostras, ez dut hortan pentsatu, ez? Edo ez de pentsatu pertsona horrei gustatzen zaiena dela, hori yoga egitea. Edo zumba klasak egitea etxean. Edo ez, edo bera dela oso, berak sukaldea ez dula behar, eta ez dula erabiltzen, zebetik kanpoan jaten du. Zun zain naiz, sukalde super guai bat antolatzen, gero ez erabiltzeko. Gaude bizitzako puntu batean, eta historiaren puntu batean, non ezin degun erabiligabeko espazioak sortu. Eta hor, arkitekto askok esatute, el espazio es lujo, una mierda. Lo que es lujo da espazioa erabilgarri izatea. Porque hemen dago gauza bat kostatzen zaiguna, eta da inkomodidadeak topatu behar ditugula. Y la incomodidad tiene que cambiar de bando. Ez da posible pertsonak egokitzea espaziora. Espazioa guri egokitu bartzaigu. Eta ez da posible pertsona bat deseroso egotea guk sortutako diseinuaren atal batean. No es posible. Hori gure ardura da. Zerbait egin dugu gaizki. Ez badegu lortu hori ere bai kontuan izatea. Bai? Edo ez, zuek esan, Esan plan. Orduan, esan dakoa, diseinu parte hartzailea, gainera gaude momentu batean, hori badakizute tonutxiren aurren herriak, ez dakizute? Bai, atzetikan baietz, bale, eskerrik asko. Ez que, karo, ez dela esaten dut, hori dementia friendly espazioak, geroz eta gehiago kontuan hartzen ari gara, baina kontuz. Prozesu parte hartzaileak ez da buzoi bat jartzea, ez da egun batean pertsona bati batu eta esatea, aizu, emaidazu, ze pentsatzen dezuenen inguruan, ke quieres, un cajón alto o bajo? Eta bestak izango dizu, ke mierda? Ezin dugu lenguaia teknikoa izan behar dugu egunerokotasunaren lenguaia. Aizu, zuk usten duzu arropa pila bat aulki batean, lurrean, edo botatzen duzu zestora. Nolakoa zara? Olako galderak egin behar ditugu. Ematen dutela galdera mundanoak, baina benetan portaeraren ateak zabaltzen dizkiguna. Esan ditau. Nola bihurtzen dut hau teknikoki sostengatzen duen, ez? Ezaugarri. Nola egiten da? Baina egin behar da justo kontrakoa. Eta gero, diseinuaren eraginak beste gabe amaitzeko, irakurriko ditut, ze gaina ez dut zer ikusten. Batzuk esaten dute hori, diseinua bakarrik estetika dela, bakarrik emozionalki, eroso egoteko espazioak sortzen direla, baina ikusten dena da hori, diseinua badakizute bizi-kalitatea aldatzen du, orduan gu jendearen bizi-kalitatea aldatuko dugu, espazioaren bidez, edozein espazio izan dare, lantoki izan dare, berdin da. Baina bizitzak aldatzera goaz, eta hori da gure lana, gu gara teknikoak eta teknikoki bizitzako betzen ditugu, hori da gure helburua. Bigarrena da, kontziliazioa errazten duten espazioak sortu behar ditugu. Nola egiten dugu kontziliazioa errazteko espazioaren bitartez? Horrentxe bertan hori da zientzia fikzion, nola egiten da hori egiteko? Nola batzen da? Pentsatu beharko dugu. Nola arraio egin daiteken bizitza errazteko. Zerentxe bertan bizitza kakazar bada, eta bizitza da rax, ez? Egun santu guztia batetik bestera korrika. Nola egingo dugu espazioak hori ere ahalbidetzeko. Gero tailerretan ikusiko dugu, baina. Gero, bakardadearen gutxitzea, hori badakizote espazioak hori ahalbidetu dezakena. Eta hemen kontuz, bakardadea ez da bakarrik egotea. Bakardadea sentitu dezake pertsona batek, etxe batean beste 5 pertsonekin batera bizita. Orduan, bakardadea aislatua egotea da. Eta askotan, sortzen ditugu espazioak direla pasillo erraldoi bat, gela handi batzuk, eta bakoitza dago bere trintxeran, bere lubakian sartuta. Ez? Zakit zu gurasoekin, baina segura hemengo norbaitek daukala olako harreman bat gurasoekin. Sartzen da, jaten du azkar, gaina telebista jarrita, bai, dena ondo, bai. Sartzen da, juten da etxer gelara, izten da gelan, eta horregoten da gelan, denboraren gehiena. Ez dulako konpartitu nahi, bere gurasoekin, ezer. Baina dagoen la fase rebelde. Baina, hortaz aparte, lubakiak sortzen ditugu. Nola nahi dezu, sala baldin bada super txikia eta deserosoa eta telebista baldin bada guardigunean egun santu guztia piztuta, nola nahi dezu elkarren artean bapatean egun batetik bestera hitz egiten hastea? Sí, pues a mí la vida me preocupa. Ez da gertatuko. Fantasiak, Disneyei. Gero, bizi kostuaren gutxitzea, lortu behar ditugu espazioak sortzea bizi kostua erresagoa izan dadin. Eta hori bai da efizientzia energetikoaren aldetik, baina badaude beste gauza batzuk. Eske, armario baten antolamenduak ekarri dezake arropa erabiltzea edo ez. Eske da, eromena, dena da oso matematikoa, zentzorretan.
Eta gero, zahartze aktiboa eta aisialdia. Hau besterik gabe, orain arte aisialdia kanpoan, etxetikan kanpo egiten zen zerbait zan, eta poliki-poliki pandemiaren ostean, baino lehenagotik ere, hasi gara integratzen aisialdia gure barnean, ez? Badago jende asko, adibidez, lotxa ematen diona kirola egitea beste jende baten aurrean. Batez ere, lodiera arazoak baldin baditu, ezakize bakize. Orduan, nola egiten dugu espazioan sortzeko horrelako baliabideak? Ez? Kirola egin alizateko, era eroso batean, beste gauzatzuk egiten dituen bitarte, eta hori ez da, me pongo la elíptica en el salón. Ez horrela funtzionatzen, ze bestela eliptika izango da, kamisetak guzteko toki bat. Hori badakigu, ez? Desertifikatu egiten diren espazioak. Direla. Orduan, hori besterik ez daukat esateko, galderarik ez baldin badaukagu, eta gero ondoren, bai jarriko gara bizimoduak sostengatuta teknikoki egiteko diseinuan pentsatzen. Mila esker.